Meet, Google Meet, bideo bilerak egiteko aukera, zuzenean. Iniciar una reunión ematen badiogu, aukera daukagu guk bideo bilera bat hasteko. Hemen baimendu beharko genuke mikroa eta kamera, nik jadanik egin dut. Orain desaktibatuko dut hau. Vale, grabazioa egiteko. Eta egin behar duguna da unirse ahora. Eta hemen bertan, nik nahi ditudan pertsonen posta elektronikoak gehituko ditut gonbidapena egiteko. Eta haiek jasoko dut haien Gmailean bertan. Beste modu bat da, al revés. Gmailean nahi badut bideo bilera batean sartu, segurazki aurretik bidali didate kodea edo bidali didate STK, bai? Hori sartuz gero, hemen unirse emanda, zuzenean sart naiteke bideo bilera horretan.